Tarte hau Tolosako udalak babesten du. Bueno, arratsalde on denori. Ordua da eta dana gaudela uste dut, beraz hasi ingo ginake Jose Luis nahi dezunean. Arratsalde on. Beraz hasi ingo ginateke lehenengo gaiarekin eta lehenengo gaiak honela dio. Ondorengoak ta onartzea 2016ko martxoaren 22ko ohizko osoko bilkurakoa. Denoi eman zaizue, beraz, zerbait esatekorik, oso zuentzekorik balin badago, momentu honetan esan. Onartutzat emango genuke, hurrengo gaiarekin jarraituz orduan, onartutzat eman da gero, bigarrena, alkatetzako dekretuaren berri ematea, 2015ko abenduaren 30koak. Eta 2016ko martxoaren batetik 31kara. Denoi pasatzea beti bezala, zerrenda eta laburpena, edukiaren laburpena, eta beraz, jakinaren geratzea da helburua. Beraz, ez baldin badago besterik, hirugarren gaiarekin jarraituko genuke, eta honela dio, berankortasunaren gaineko arautegia betetzeari buruzko txostena 2015ko ekitaldiari dagokiona. Eta honek kontuertzaileak, nola bate, o begoinak ezagitzenek aurkeztuko duen pixka bat, honi buruz. Bai, eta urtero behin aurkezten da, aurreko urtean, nola izan den... Behin funtzionatzen den. Piztu bat zego. Bai. Urtero aurkezten da, nola izan den, berankortasunaren datuak nola joan diran, eta lau ataletan aurkezten dira datuak, lehendabizi ordaindu diren fakturak, ze epetan ordaindu diran, bigarrena onartuta daudenak, eta oraindik ordaindu gabe daudenak ze egoeratan dauden, eta hirugarrena onartu gabe dauden fakturak, eta gero askenean bataz bestekoa ze epea daukan. Hor dauzkazue datuak, 3 hilabetero aurkezten dira, Aldundira ere bidaltzen dira, eta hemen dauzkazue 2015ko 3 hilabeteak. Lehendabiziko 3 hilabetea izaten da berezi xamarra, ze aurreko urteko fakturak askotan urtarrilen eta otsailean etortzen dira, eta guk kontabilizatzeko aurreko urtean fetxa jartzen diogu abendukoa. Orduan, datuak ateratzea pixka bat aldorretatik gaizkiz ematen zaie denbora behar berez dan baino denbora handiagoa ordainketa epeari. Hori kenduta ikusten duzu gainontzeko 3 hilabetetan datuak onak direla, 3 hilabetero 2, 3, 4, 6 faktura izaten dira ordaintzen ez direnak legea jartzen dueren epean, baina gainontzeko guztiak bai, eta orduan alde horretatik ez dago inongo arazorik, eta epeak legea jartzen duena betetzen dute. Baita ere bataz besteko epea. Legea jarrita dauka 30 egun, eta ikusten zuen asko ze azpiagotik gabiltzala epe horiekin. Beraz, zerbait galdetzeko hori balin badago, bestela jakinaren gainean, emango genuke, zaudetela... Ze berez kontu ematen da osoko bilkura, baina ez da bozkatzen, ez? Ez da bozkatzen, ez. Beraz, galderarik ez balin badago, jakinaren gainean emango dugu, zaudetela asunto honetaz, eta laugarren gaiarekin jarraitu, non esaten den ordenantza fiskalen aldaketak. Eta urtero bezala, kursoko nolabate zea direnak, ordenantza fiskalak, arautzen dutenak, tasak direnak, tarifak direnak, horiek mugitzen dira erabaki honetan, besteak egiten dira urrian, urte hasieratik indarrean jartzen direnak, eta hemen proposatzen da alde batetik musika eskolan, eta da
kuota guztiei martxoko urtearteko KPIa aplikatzea ditaminatzen da. Hau da, minus 0,48koa. Eta horren arabera jetxi egiten dira. Eta berdin-berdin kultur taileretan ere. Eta udal eskualtegiko kuotetan ere bai. Berdina aplikatzen da. Jetxi egiten dira 0,48. Eta hori da nola bate eta Belena Patiokoa biziketa aparkako plazak erabiltzeko tasa bat ordaindu behar du 60 euro urtean. Hoi berria da. Orduan. Bai, KPI-ren aplikazioa ohikoa izaten da normalean, batzordetik pasata dago, ez da honek beste... Gizute hau hasieraz onartzen dela, 30 egunez egon behar dute zean, aldizkari ofizialean, alegazioak aurkezteko, eta alegaziorik ez baldin badago aurkezten, betikotzat joko genituke. Alegazio bat baldin badago, alegazioi erantzun beharko lioke hurrengo plenoak, beste pleno batean, erantzun beharko litzateke. Beraz... KPIa zer da, Hego Euskal Herriko lurralden bataz besteko ateratakoa? Duda. Besterik ezean, aserako onespen hau, aldez aldeteneok, altxa ezazutela eskuan, beraz, hau batez, onartuzat emango genuke. Eta hurrengo gaiarekin jarraituz, honela dio, Tolosako udaleko 2015ko ekitaldiko likidazioa. Hori buruz, kontuertzaileako zindako ogasuneko lehendakariak estuko du. 2014ko abenduaren 30ean 2015 urteko aurrekontuak aurkeztu eta aprobatu intzian udal batzontan. Aurrekontuak bezain importantean ikusten diguna da, arean likidazioa da, eta hau da gaur nolabait hemen udal batzontan azaldu nahiko genukena. Aurrekontutan ikusita zeuden 24.575 milioi euro. Behin betiko aurrekontua bukatu da 30.006.000 eurokoa izan da. Zenbakiak azkenean ingo duguna izango da pixka boro bildu, bestela sentimokin ez gara milibiliko. Sarreraren likidazioa azkenean izan da 25.450.000 eurokoa, eta gastuen likidazioa berriz, bukatu inda 24.680.000 eurotan. Likidazioaren ordun arteko aldea udaletxaren alde izan da plus edo gehi 760.000 eurokoa. Hau dena kontutan izanik, aurrekontuko eraiketaren emaitza doitu aurretik, izan da 727.000 eurokoa. Eta doitu ondoren, zenbakiak eta dira dela 2.454.000 eurokoa. Hau izan da azkenean likidazioa. Gero beste alde batetik, aztertzen balin badegu gerakinen aldetik gastu orokorretarako diruzaintza gerakina izango zen 8.287.000 eurokoa gutxi gora bera. Hemen txertatu inbarko genituzke kreditu gerakinak deitzeitugunak, eta baita ere kontutan hartu ibarko zen berresturatu gabeko 2012ko aparteko ordainsariaren zatia, eta gero badezpada baita ere kupoaren desadostasunaren arriskua. Eta orduan diruzaintza gerakina geldituko zana izango zen 4.880.000 eurokoa gutxi gora bera. Zorra baita ere ikutzen balin badegu edo aipatzen badegu, zorraren aldetik udalaren zor bizia izango zen 10 milioi eurokoa, eta hemen sartuta egongo zen erreten gibelari abalatu zaion eraiketa. Hau dena ikusita, udalaren kasuan 2015 urteko likidazioak bete iteitu bai aurrekontu egonkortasuna eta bai iraunkortasunaren helburuak eta gastuaren araua. Eta legea indarren dagonez, likidazioaren espidentearen kopia Foru Aldundira bidalko da, indarrean dagoen araudiak agindutakoa betetzeko. Hau izan da urtearen bukaera. Beraz, zerbait esatekorik, hau ez da onartu behar, jakinaren gainean geratzea da, beraz, zerbait esatekorik balin badezute, bestela, emango genuke jakinaren gainean zaudetela. Eta
Horri ikusita, urrengo gaiarekin jarraituko genuke, eta honek 6. dio. Tolosako parke, lorategi, berdegune eta kaleko zuhaitzen mantentze lanak egiteko zerbitzua kontratatzeko espedientia berbaieztatzea eta adjudikatzeko prozedura irikitzea. Bueno, hau badakizuten martxoaren 22ko plenoan onartu genuena prozesua martxan jartzea, jarri genuen martxan, publikatu genituen toki guztietan eta dirudienez enpresei pasaitzaile epea. Eta inor ez da aurkeztu. Nola batxe izan du da hori beraien artean gaizki ulertu bat, uste zuten epea zirela lanegunak eta ziren naturalak. Orduan pasaitzaile eskaintzak aurkezteko zea epea eta inor ez da aurkeztu. Orduan proposatzen dena da berriz baldintza berberarekin ateratzea. Eta berroain sorte hobea dugun. Ez da aldiketerik. Beraz, diktamena hor daukazute eta diktamenean hori jartzen du, baina falta da gauzpa bat. Eta da, deklaratzea aurreko prozedura desertutzat jotzea. Lehenbiziko puntua joko genuke gua desertutzat eta berriz onartuko genuke. Eta ja martxan jarri, lehen hasteko. Ez da aldatzen ezerre, plegu baldintzetan. Beraz, zerbait esateko hori balin badago, jarriko genuke bozketaran, alde dauz zaudetenok, altxa eskuan, beraz, hau batez onartuko genuke, eta hurrengo gaiarekin jarraitu, honek honela dio, 7. Oria ibaiaren garbiketari buruz, Berazubi inguruan udal alderdi sozialistak aurkeztutako mozioa. Honi buruz, nolabatxe adostasun batera iritsi dira, xedapen zatian, eta hori irakurriko dut, denak badakizute edukia eta gehien bat nola diran fotografik o argazkiak, orduan testuan, emaitzen testuan, konklusioetan agertzen da ja zertaz datzan mozioaren edukia. Beraz, hori irakurriko dut eta adostasuna lortu duzuen testua. Honek honela dio. A la vista de lo reflejado en el reportaje fotográfico y las repercusiones tan negativas medioambientales como de seguridad por cuanto al depósito de residuos y en algunos puntos la disminución de sección de cuenca por los sedimentos depositados, el Ayuntamiento de Tolosa siga con los trámites y actuaciones que correspondan y ante los organismos pertinentes para que en el próximo periodo de estiaje se lleve a cabo la limpieza de la zona mencionada del río Oria a su paso por Tolosa. En la limpieza requerida deberán retirarse todos los residuos depositados en ambas márgenes del cauce, especialmente plásticos y otros residuos, así como la retirada de arbustos que por generación espontánea se han asentado en los sedimentos depositados en los remansos de las curvas y los árboles que pudieran tener un débil enraizamiento y puedan ser susceptibles de ser arrancados en periodos de copiosas pluviometrías o fuertes tormentas, y quedar atravesados en el cauce del río a su paso por puentes de vieja arquitectura con corta separación entre pilares, exceptuando de esta actuación la retirada de los sedimentos y la flora del hábitat del río. Hoi da nolabatxe adostutako testua. Beraz, zerbait esateko hori balin badago, oain dezut aukera, bozketara jarri aurretik, bestela bozketara jarriko genuke. Bozketara jarriko dugu. Bueno, atxaldeon, lehenik eta behin eskatu euskara udala badula euskara departamentu bat eta euskaraz entzutea politia dela eta ohitura hartu dezagun euskaraz mozioak aurkezteko besterik gabe Cristian. Bestetikan, mozioa irakurri dudanean 2011ko urte amaiera etorri zait gogora garai hartan, Tolosak azkeneko uholde saioa garai hartan izan zen, azaroan, hain zuzen, eta horren ostean PSOek ere, edo PSek mozio bat aurkeztu zuen, oso antzekoa, baina mozio hortan erreka dragatzea eskatzen zen, eta guk orduan ere ezezkoa zerantzun genion. Ezezkoa zerantzun genion, ez egulako iruditzen aktuazio egoki bat zenik, dragatzea, garbitzea eta errekaren kanalizazioa handitzea. Hontan kontuatzen gea
eskatzen dana beste zerbait dala, eta horregatikan atxikitu nahi izan dugu EH Bildutikan azkeneko saldia. Hau da, sedimentuak eta bertako flora ikutu gabeko aktuazio izatea, eta residuo urbanoak, plastikoak, eta bar kentzea, eta zintzilika edo egon daiteken vegetazio hori kentzea mugatzea, ez, bi gauza horiek. Alde batikan plastikoak eta horrelakoak, eta bestetikan adarrak, adarskak, eta zintzilika edo suelton egon daitezken halako zuhaizka guzti horiek, ez? Eta horren garbitzaren alde egongo ginake. Ez horrela esan dugun bezala, sedimentatuak eta vegetazioa, errekako vegetazioa kentzearen alde. Horren kontra agertzen geha. Kontra agertzen geha errekak biziak dielako eta errekak espazio horiek behar dituelako, bestela urako oxigenatzen dira, algak atatzen dira, eta bestelako estropizioa gertatzen zaizkigu, ez? Esan gainean, Tolosak, eta nik hau bai atxikiko nuke eskaera honi eta ura agentziari eskatzea, Tolosaren arazo nagusiak inundabilidaden aurrean ez ditugula Berazubiko pare hortan, Amarotz inguruan eta Usabalen ditugu, Urzabal poligonoan. Amarotzen, 2011ko azaroko uholde haietan, Iruña etorbide guztia urez bete zitzaigun, Iruña etorbidea eta Txarama arteko zubi horrek egintzun presa egintzulako, bertako pivoteak pilareak kruzatuta edo okarrak daude eta errekaren indarraz goitik atea zen ura. Eta bestalde, Usabalen, Usabal zahartegia eta Basalaneko zona hortan, kotak aldapak bere egiten du, eta hor sumiderotatik igotzen da ura. Arazoa hor daukagu, nagusiki, Hernialdeko kruzea izango litzake beste bat, eta Bentaundiko bide gurutzea izango litzake bestea, ez? Baina nagusiki Usabaleko pabelloietan eta Iruña etorbidea izango genuke. Eta nik bai eskatuko nioke ura agentziari horren gaineko azterlan bat, eta bere garaien eskatu zitzaiona, ez? Nagusiki zubiaren inguruko hausnarketa bat egitea, eta baita zubi zarra, baina batez ere Iruña etorbidean daukagun zubi, Iruñako errepide zarra basatzen da zubi horrek egiten duen presa hori, ez? Orduan, alde ateako geha, garbitzea eskatzen dalako soilik, eta garbitzaren alde gaude, baina esan bezala sedimento eta bertako zuhaitz eta vegetazioak kentzaren aurka agertuko gineke argi eta garbi. Eta bai atxikitu nahiko genioke, ur agentziari eskatzea Araxeseko zona horren inguruko azterlan sakon bat irten bidea eman dizaion egoera horri. Beste parte hartzearik? Bueno, nik uste dut, momentu honetan, igual, aprobetxatu behar dela, pixka bat ordenatu alizateko zenek dituen eskumenak errekako asunto hauetan, ez da? Zer da pixka bat liosoa. Bi gauza esaten dira, alde batetik egin, eta beste alde batetik eskatu egitea, ez da? Eta hori ondo dago, zer badaude hainbat erakunde eta esku hartze dutenak edo eskumena dutenak, ez? Pixka bat hasteko jakiten nori eskatu behartzen daion gauza bakoitza, erreka bat jaio eta hiltzen danean erkidego berdin gure erkidegoan eskumena da ura agentziarena. Beste erkidego batean jaio edo hiltzen baldin bada, orduan Confederación Hidrográfica del Nortek ere badu zer esana. Foru aldundiak ere bai. Beri dagokio loreak eta animali silvestreak edo hoien kudeaketa. Aguas de Gipuzkoak ere izango luke berea, ur garbia jaso eta horren isurketak eta berak kontrolatzen ditu. Eta gero azkenean udalari ere dagokigu hondakin solido guzti horiek ere kentzea, ezta? Hoik izango liazke ordenen eskumen guztiak, errekan edozein aktuazio egiten danean. Orain arte ura agentzia bakarrikan zuen, errekatan egiteko almena edo eskumena. Orain ikusi dugun bezala gauzak aldatu egin dira. Eskumenak delegatzen ditu, eta udalei dagokigu zabor solidoiek kentzea, beste ezer ez.
Aldatu ditu ere lan irizpideak. Nik 50 urteetan ikusi dut erreka dragatzen 3 aldiz. Dragatu, garbitu, enkauzatu 3 aldiz. Hori zan, erabiltzen zan kriterioa, ez da? Akanalatzen zan eta erabat dana garbitu matarrasan egiten zan. Orain, ura agentziak berak esaten du erreka hartu behar dela osotasunean, ez da? Bera, ekosistema bat dela eta ekosistema bizia bezala zaindu behar dela. Eta horrek behar duen babesa eta trasladatzen digu udalei, foru aldundiari eta bar eta bar. Lehengo urtean, 15ean, urrian sinatu genuen ura agentziarekin hitzarmen bat. Eta hitzarmen honetan egiten dena da elkarlaneko hitzarmen bat da, ezta? Hainbat gauza proposatzen zaizkio eta hemen esaten da gauzak nola egingo diran, ezta? Ikusita bakoitzari dagokizkion gauzak. Hemen daude bi arlo, ez? Alde batetik segurtasunari dagokion arloa eta beste aldetik paisaiari dagokiena, ezta? Segurtasunekoak argiak dira, esan bezala, ekidin behar dira aldan heinean uholdeak egotea. Arbolak eroritzeko baldin badaude, aurreikusi egin behar dira. Sedimentoak eta gehiegi egiten baldin badira, aurreikusi egin behar dira eta kendu egin behar dira, ez? Adibidez, aurten konfederazioa etorri da eta kendu du Usabalgo zubi romano horretan, Usabalen bi daude, horietako begi bat zegoen erabat itxita sedimentoekin, ezta? Orduan, hori kendu egin behar da, sedimento horiek, berriz ere zubiari eman zaio zaukan begi osoa, eta horrek emaria eta errestu egiten du, eta orduan ibaiek esandako horiek gertatu daitezke, hala eta guztiz ere. Baina, zailagoa da, ez? Basoa iriki egiten da. Hortarako ez da beharrezkoa aurrea eta atzea dauden arbol horiek moztutzea. Horrekin, akarre horiek kentzearekin nahikoa da. Adibidez, oraintxe bertan, azkeneko, ez dira uholdeak izan, baina urremari handia izan da, badaude hainbat enbor sartuta trabeska jarrita Amarotzeko zubi horretan, eta horre egiten duguna da eskatu, uragentziari eskatzen diogu kentzeko. Arriskutsua dago, ze gero etor daiteke edozein gauza txikia eta hor gelditzen da pegatuta. Orduan, hori eskatzen diogu berari kentzeko, ez? Zubia bera ere, kentzerik balego, asko zobeto, ez da? Napar txiki hori beste bat jartzea, baina hori beste gauza izango litzateke. Eta gero, esan bezala, paisai aldetik eta badu bere garrantzia, ez da? Eta ur agentziak horrela ikusten du, bai ur agentziak, bai Konfederazion Hidrografikak, bai Foru Aldundia, por supuesto, eta beste guztiak, eta udalak ere horrela ikusten dugu, ez da? Oraintxe ditugun erreka bazterrak badute bere balore ekologikoa, ez da? Eta hori mantendu eta aldan heinean kontrolatu egin behar da. Eta honekin, dauzkagu ja txostena bidaliko diogu agentziari, esateko beraiek ze proposamen duten, ze lanak aurre ikusten zituzten, eta guk egindako ekarpenarekin osatuko da, eta aurten ja, azten gehan lanean honekin, ezta. Adibidez, landare inbaditzaileak kendu behar dira, hor izan dira antzadi taldekoak daude hori kentzen, Tolosaldea garatzen dago kentzen, Tolomendi dago kentzen, Foru Aldundia ere dago kentzen. Orduan, guztien arteko lan hori egiten dugu, eta eskatzen zen desbroze txiki horiek ere kendu daitezke horrelako sastrakak eta kenduta, ezta. Eskatzen dugu adibidez, horrela eskatu digulako eguzkiko kide batek eskatu zigun, belateko berako partean adibidez, badira ata batzuk eta bizi dira, orduan aldegun heinean edo hori zaindu nahi dugu eta behatokiak egin daitezke eta izan daiteke interesgarria. Hori legoke presaren azpiko eskubiko alde hori, oso lekua proposa da, eta baita ere zubitikan berako belateko zona horretan gelditzen ari dan akarre horietan
ari da, ata hauek ari dira kabiak egiten eta izan daiteke interesgarria. Gehien, bueno, ikusgarriena dena da Berazubiko parkea, ez da, egia esan momentu honetan dago oso hazita dago, zabor ugari dago, honek behar du lan ugari, ez da. Guk hor nahi duguna lortu da erabilgarria izan daiteken parke bat. Horretarako daukagu aurrekontu bat eskatuta irisgarritasuna bermatu ahal izateko desbroze txiki batzuk, egin beharko liazke tunel moduko zerbait, lehenengo 2 metrotan altxatzen moztu, horrela plastikoak ere ez liazke honbeste geldituko, jendea pasaziteken azpitik, eta nik uste dut izan daitekela gauza politia gelditu daiteke. Bai, jendeak eskatzen dula hau erabat kentzea, ez da baino nik, eskatuko nioke pazientzia pixka bat beti daukagu denbora, kentzeko beti dago, jartzea izaten da zaila. Orduan, goazen ikustea nola egokitzen dugun hau, eta ea jendeak erabili dezaken. Horretarako ere egin beharko genituzke, akzeso batzuk egin beharko genituzke Berazubitik, eta hori da ura agentziarekin adostu behar duguna. Eta goazen ikustea desbroze horiek beraiek egin ditzazketen. Gero beste guztiak kentzea gure lana da, eta daukagu lan asko. Plastiko guztiak kendu behar dira, bai hemen, zubiaren azpiko eskubiko horretan ere kendu behar dira, bai kendu behar direla arbola hilda dauden batzuk paseoan, guzti hori egiteko daukagu. Eta hemen guk ikusiko dugu, hau zaburkentzea nola egiten dugun. Politia izan daiteke egitea auzolanean, ez? Azkenean ikusi, jetxi, gurea egin, hori politia izan daiteke, baina dauzkagu, arazotxo batzu dauzkagu irisgarritasun horrekin, ezta? Puntu batzutatik bestera ez gera iristen, hor badaude koska batzuk, kontratatzea eskatzen du, hori diru kontua da, eta bestea izango litzake udal langileekin, ez? Baina, guazen ikustea, pixkat, urari, ez dakit, beraien artean, gure artean, lana asko daukagu, hor, Berazubikoa, daukagure bai bidegorria jarri dugu orain oso txukuna, hor ere badaude zea batzuk kentzeko, plastiko batzuk, eta, bueno, lan desiente daukagu, eta guazen ikustea, estamentu guztien artean gauza polita bat egiten dugu. Bozketara jarriko genuke mozioa, besterik ezean, beraz, proposamenaren alde daudenek, altxa dezatela eskuan, beraz, hau batez, onartutat emango genuke, eta hurrengo gaiarekin jarraitu. Eta honek, honela dio, Gipuzkoako Foru Aldundiak diru-sarrera bermatzeko laguntzak kentzeko arriskuaren aurrean, EH Bildu udal taldeak aurkeztutako mozioa. Eta aldi berean agertu da mozio alternatiboa, nolabait EAJ udal taldeak aurkeztutakoan, eta honek hala esaten du elkarrekin gizarte eskuhartze plan integrala martxan jartzekoa. Bueno, beti bezala irakurriko dugu lehenbizi lehenik aurkeztu dana, eta urruna letuko dugu bigarrena alternatiboa. Parte hartzeak izango dira, eta gero parte hartzean urruna lehenbizi jarriko dugu bigarren mozioa, eta ateratze baldin bada, bigarrena ez dugu jarriko, aurrena aurkeztu dana ez dugu jarriko bozketara. Bestela, aurrenekoa jarriko dugu bozketara. Beraz, mozioak. Lehenengoa. Mozioa. Gipuzko Foru Aldundiak diru-sarrera bermatzeko laguntza DBL-agi kentzeko arriskuaren aurrean. Zioa. 2011ko bukaeran, Eusko Jaurlaritzak gure gizarte zerbitzuen prestaziorik garrantzitsuenetako bat den diru-sarrerak bermatzeko errenta, DBE, RGI erderaz, kobratu alitzateko eskatzen den erroldatze denbora igotzea erabaki zuen. Zehazki, urtebete eskatzetik 3 urte eskatzera pasatu zuen. Horrek ekarri zuen automatikoki pertsona asko gure babes sistematik kanpo geratu zirela. Murrizketa sozial horri aurre egiteko, Gipuzkoako Foru Aldundiak 2012ko uztailean diru-sarrera bermatzeko laguntza sortu zuen, non prestazio jasotzeko eskatzen den erroldatze denbora urtebetekoa den,
Hain zuzen ere, Patxi Lopezen gobernuak murrizketa egin aurretik DBE kobratzeko urteetan eskatu izen den erroldatze denbora. Beste modu batean esateko, DBE urteetan izan duen erroldatze denbora itzuliko baliz, DBL berez desagertu egingo litzateke. Lehen zeukan estaldura soziala berreskuratu lukeelako. Murrizketa murriztuko litzateke. DBL izeneko prestazioak izaera unibertsala dauka. Hau da, baldintzak betetzen dituzten persona guztiei zuzenduta dago. Berdin da nongoa diren, DBrekin beti gertatu izan den bezalaxe. Gogoratu behar da DBLA Gipuzkoan bizi diren 1.922 familia unitatek jasotzen dutela, eta familia horietan 700 ume daudela, legez babestu beharrekoak. Foru gobernu berriak hasieratik jarri nahi izan du zalantzan DBLA eta horretarako argudio xenofoboak erabili izan ditu. Erakartze efektua, efekto llamada delakoa aipatuaz, badakienean onuradun kopurua egonkortu egin dela. Foru Aldundia Marotoren bidetik abiatu da murrizketa sozialak egiten jarraitzeko eta bere jarduera justifikatzeko. Hori dela eta Tolosako udalak honako mozio hau onartzen du. Bat, Tolosako udalak bere babesa adierazten die gizarte zerbitzuen erabiltzaile guztiei, inolako salbuespenik gabe, eta gogoratu nahi du ongizate soziala herritar eskubidea dela. Halaber, bere aitortza adierazi nahi die gizarte zerbitzuen langile guztiei, beraiek baitira eskubide horren bermea. Bigarren, Tolosako udalak Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatzen dio diru-sarrera bermatzeko laguntza, izeneko prestazioa erasotzen jarraitzeari utzi eta bereziki hori justifikatzeko argudio xenofoboak bere hizkeratik desagertarazteko. 3. Tolosako udalak Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatzen dio DBL izeneko prestazioa bertan behera uzteko duen asmoari uko egin diezaiola. 4. Tolosako udalak Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatzen dio planteatu dizaiola Eusko Jaurlaritzari diru-sarrera bermatzeko errenta jaso ahal izateko eskatzen den erroldatze denbora 3 urteetatik urtebetera pasa dezala, hain zuzen ere lehen zegoen bezala. 5. Tolosako udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio mozio honen 4. puntuan jasotakoa lehenbailen burutu dezala. Hau da, lehen aurkeztutako mozioa eta mozio alternatiboa EAJak aurkeztutakoa honela dio. Lehen esan dugu titulua, Elkarrekin gizarte eskuhartze plan integrala martxan jartzekoa. Pasa den apirilaren 12an, Gipuzkoako Foru Aldundiko Gobernu Kontseiluak Gizarte Politika Departamentuak AGI-DBSLA aldatzeko aurkeztutako proposamena berretsi zuen. Erabaki hau hartzea bultzatu duen oinarrizko arrazoia, DSBLaren onuradunak gizarteratzeen ez duela lagundu izan da, ahultasun egoeretik irten eta bizi proiektu bat garatzeko tresnarik ez duelako eskaintzen. Gipuzkoara bakarrik xedatuta egoteak lurralde desoreka ekarri du elkargoan, zein Gipuzkoako lurralde historikoko herrien artean. Indarrean dagoen legediaren arabera, oinarrizko gastuen estaldura diru-sarrera bermatzeko euskal sistemaren barnean aplikatu behar da Euskal Autonomia Erkidego osoan. Aurretik esandako guztia kontutan hartuz, Tolosako udalak ondorengo mozioa onartzen du. 1. Gipuzkoara iristen diren pertsonak egoki hartu, lagundu eta gizarteratu daitezen beharrezkoa diren neurriak har ditzatela eskatzen dio Gipuzkoako Foru Aldundiari. 2. Gizarte bazterketan edo bazterketa arriskuan dagoen pertsona ororen arreta hobetzeko hasitako bideari jarraituz, iragarritako Elkarrekin gizarte esku hartzeko plan integrala martxan jartzeko eskatzen dio Gipuzkoako Foru Aldundiari. 3. Tolosako udalak arreta eta gizarteratze euskal erakundea aldarrikatzen du. Hau da, bigarren mozioa. Beraz, parte hartzeak. Arratsalde on guztioi. Guk defendatzen dugu DBL herritar guztientzat eskubide subjektibo bezala ikusita. Ez aurrekontu erabilgarritasunaren oinarrituak dauden prestazio edo laguntza bezala. Gainera, lurralde bakarran existitzen da eta hau leku batean edo bestean bizizkero eskubide pertsona ezberdinak sortzeari laguntzen dio.
Gu ez gara lurralde bakoitzean prestazio, laguntza edo subentzio ezberdinak zabaltzen dituen ereduen aldekoak. Ez da jokoz kanpo jenderi ustea, aurkakoa baizik. Gure lurraldera beste lurraldetan ez dagoen laguntza bat existitzen delako etorri diren familia eta pertsonei ez zaila aukerarik ematen, baztertzea aholkatuak daude. Gure zaletasuna beti izan da baztertze egoera horiek borrokatzea, ez egoera berriak sortzea. Eskubide sozietarako sarbidearen berdintasuna defendatzen dugu. Gaur egungo gizarte babes sistema ez badu herritartasunak planteatzen dituen betebeharren aurrean erantzuten, egin beharrekoa Gasteizko Parlamentuan erreflexioa eta debate irekitzea da, hor legeak aldatzeko edo onartzeko konpetentzia dagoelako. Bai, Gabon. Orain izpide daukagun gai hau delikatua da, mozio honetan lantzen dena demagogian, erreskerian erortzeko arriskua dagoelako, eta aldiz, okerren dauden pertsonen bizi baldintzetaz ari garelako. Gipuzkoako Foru Aldundiak agi edo diru sarrerak bermatzeko laguntzak kentzeko bere asmoa aurkeztu du. Modu batzutan, epe batzutan, eta berak modifikazion deitu izan du dio nunbaiteko argitalpenetan, baina azkenean babes sozialerako tresna batekin bukatzeko borondatea agertu du. Gizarteak ekitate eta kohesiorako funtsezkoak diren tresnetako batekin amaitu nahi du. Eta honek historia pixka bat egitea ere bultzatzen gaitu. Gure mozioan esplikatzen da, baina usten dugu bidezkoa dela historia egitea zergatikan iritsi zen agi ezartzera. Orain dela 5 urte erkidegoan gobernu sozialista zegoela, RGIa kobratzeko baldintzak gogortu egin ziren eta erroldatze kopurua, esan den bezala, 3 urtetara pasatzen, batetikan 3 urtetara. Orduan, erkidegoko jende asko babesik gabe gelditzen zen, Gipuzkoan, Araban eta Bizkaian. Gipuzkoan egoera horrek sort zitzaketen kaltetuak gutxitu nahian, agia edo DBL-a eratu zen. Foru dekretu bat izan zen, eta bere asmo jarraipen eta barreko mekanismoak ezarri ziren. Eta hori foru dekretuan agertzen dira zintzen helburua, nola egite ziren jarraipenak, ze baldintzak zeuden eta bar eta bar. Orain kendu egin nahi dute, eta horretarako metodologia eta sakonean gure ustez akats larriak daude. Metodologian, eta batez ere jarduntasuna eta parte hartzea inbeste hitz egiten den honetan, ez delako kontsultatu eragileekin, ez da ere baztertuta dauden pertsonekin. Erakunde batekin edo bizpairuekin aipatu den bezala elkarrizketa batzuk eukitzeak ez du esan parte hartzen duten horiekin egotea. Eta badago Gipuzkoan gizarteratzeko aholku batzordea, Consejo Asesor de Inclusión Social. Eta bertan baztertuak eta baita ere beraiekin lan egiten duten guztiek hartzen dute, eta teorian da departamento aholkatzeko. Baina, bueno, inork ez du ezer jakin publikoki izan den arte. Beraz, metodologia aldetik gaizki. Eta, bueno, berriro ere ikusten dugu, kontsejoak aipatzen dira, baina gero efektibotasunean praktikan ez daukate zeregin handirik. Eta gero beste alde batetik sakonean ere, gure ustez akatsak ditu agia kendu nahi honek. Esan den bezala baita ere, jakina da 2015 eta 2014ean ez dela horrelako igoera berezirik egon. 1922, 1900 bueltan egon dira 2 urtetan. Eta horregatik esaten dugu, ez da diautzi hor badagoelako zerbait estrukturala. Bestalde oso arriskutsua da efektu llamadarena erabiltzea. Hemen llamada egiten den bakoitza da, llamada egiten duena da familia bat aurrera atera nahiak, eta hor lanea bilatu beharra dagoen lekuan. Hemen baldin bada hemen, eta Murtzian baldin bada Murtzian berdin da. Hori da llamada bakarra. Bestela guk ere gure buruarekin gogoetak egin beharko genuke ateratakoak baigara euskaldunak. Baina batez ere, hori Marotoren teoria reforzatzea da, eta atzo bertan Javier de Andresek erabiltzen zuen, eta gaina zuei zuzentzen zitzaizuen, esanez, gustatuko litzaiokeela PNV-ek agiari buruz egiten duen gogoeta RGI-ari erkidego mailan egingo balio. Zelako un coladero. Azkenean, bakoitza non dagoen ikusita, teoria berdina da, eta da argudio xenofobak, eta horiek oso arriskutsuak dira, zetikan, horrek badakigu azkenean ze ondorio ekarri ditzaken. Bestalde, pobrezia inkeste, azkenengo pobrezia inkestan 2014an, 2 urtero egiten dira, berriro ere balioan jartzen da babes sozialerako tresnen balioa gizarte kohesionatu bat lortze aldera. Jakinda, pobrezia egoera asko eta asko ez dirala koiunturalak eta horietatik ez dela aterako, eta berriro ere atera da azkenengo inkestan, okerren daudenak, pobrezia seberoan daudenak, beti egongo dirala seberoan, edo asko ere zailtasun handiago dutela ateratzeko. Hori onartu behar da, hor badago pobrezia struktural bat, eta horren aurrean ere
jakin beharko du gizarte honek erantzuten. Beste alde batetik baita ere, eta ez da bakarrik hau agiren kasua, baita ere da RGIa, eta beste hainbat tresnen balioa edo, baita ere esaten da, transferentzia sozialik gabe, pobrezia larrian dagoen jendartearen populazioa Gipuzkoan 11,9 izatetik, tresna horiek daudelako 5,5 pasatzen dela. Hau da, tresna sozial horien edo nolabaiteko transferentzia sozial horien eragina izateagatik pobrezia gutxitzen da 54,6an, Europar Batasunan 63 edo da. Beraz, balio du zerbaiterako. Batak eta besteak denak elkarrekin. Beraz, guk argi daukagu kontua ez dela ikuspegi asistentzial bat eukitzea, ez da limosna bat ematea, diru bat ematea, baizik eta babes sozialiko prestazioak estatu arduratsu baten erantzuna da bazterkeria egoerak justizia sozialeko ikuspegi batetik orekatu nahian. Eta amaitzeko, agian laguntza honen eta beste askoren jarraipen eta ezarpenean zuzendu beharko litzateke. Ez da dena ondo egingo dela, seguruna gauza asko egongo dira betzeko, baina berriro ere ezin dugu froga eta karga jarri jasotzen duten hoiengan. Administrazioak ere bere ardurak eukiko ditu, ikusteko fraudea dagoen, ondo egiten diren gauzak, baina hori ezin diogu egotzi kobratzen duenari. Kobratzen duena gaizki egiten baldin badu, gaizki egina, baina hor badu baita ere administrazioak bere ardura. Eta gero horregatikan ere eskatzen dugu ez dadila agia kendu eta erabili izan duden lurralde orekatuaren argudioa, eta hor begiratzen dizut zuri ere, Kristian, erabili dezulako, guk eskatzen duguna da, RGIa bueltatu dadila leheno zegoen balioetara, eta hor dun, badenak igual izango geha, zetik hemen kontua ez da igualatzea okerren daudenekin, baizik, ahalik eta ondoen daudenekin igualatzea izango da, igual du behar balima daudenak igual, baina obera, ez okerrera, diot. Eta hori, zuri esan nahi nizun, baita ere argudio horrek ez diz balio, baita ere penobek erabili du, baina okertze aldera inork ez du hortarako ez gaude, hobetzeko gaude. Baita ere, aipatu nahiko nuke, hemen kontua ez dela 700 euro eman edo ez, kontua da benetan asmoa daukagun gizarteratze eta babes sozialeko tresna sendoak egitera. Eta hor, aprobetxatuko dut PNV-ren mozioari erantzuteko eta bitz argumentazioa rebatitzeko. Esaten da ez duela gizarteratzeko lagundu, hori Maite Peñak ere esan zuen, baina ez dakit zertan oinarritzen den, esan dut, badaude pobrezia maila batzuk gizarteratzen oso zailak direla, baina gainera gizarteratzea ez da bakarrik dirua ematea. Gizarteratzen mila faktore daude, okupazionalean lan egin, formazioan lan egin, hezkuntzan lan egin, gauza asko daude. Orduan, hori horrela argudio bat botatzea oso orokorki botatzea da, oso errena gelditzen da gutxienez. Lurralde desorekari buruz esan dut, eta gero ez zuen parte dispositiboan esaten da Gipuzkoara iristen diren pertsonak egoki hartu eta lagundu, eta egoki hartu ez dakit zer esan nahi den egoki harturekin. Eta gero, eta gaina zuen mozioak horrela izena du, elkarrekin gizarte eskuartze plan integrala martxan jartzea. Bai, esan zuen, agiak kenduko da eta jarriko da hori. Ni dakidanez, oraindik eskatzen ari dira ea nola egin behar den. Eta nik dauzkadan helburu orokorretatikan eta jarduera heldotatikan hartzen duzu elkarrekin, hartzen duzu foru dekretua, agiren foru dekretua, eta helburuetan teorian hortxe, moduetan ez dakit. Baina hortxe, azkenen gauza berririk inventatzeko asko ez dago. Baina bai esango dut, eta hortan ados nago patxi, errexena izaten da gauza kentzea, eraikitza izaten da zailena, eta orain ere egoera berdinan gaude. Beraz, esan bezala, ez zait iruditzen sostengo handiko mozioa danik, zueke aurkeztu dezuena, baina bai ikusten dut, berriro ere, haulenen bizkar, uzten dela egoerarik latzena. Mila esker. Bai, honintza zurekin gauz batean bat nator zehazki, eta da demagogiak niri ere bildur asko ematen ditela gehien bat personen duintasunaz hitz egiten ari garenean. Diru sarrera bermatzeko laguntzaren ezaugarri nagusiena eta gainea realitatean eragin zuzena izan duena da Europa guztian ez dagoela horrelakorik eta horrek ekarri ditu ondorio batzuk errealitatean. 2012 urtean gizarteratzeko bi laguntza bertan bera utzi ziren diru sarrera bermatzeko laguntza hori finantzatu ahal izateko eta hori gure ustetan etzen egokia izan.
Ze gertatu da? Gertatu da Gipuzkoara migrazio fluxu artifizialak handitu egin direla. Eta hori konstatatzeko badaude datu batzuk, ez? Esate baterako, krisi ekonomikoaren garaian Gipuzkoan izan da estatuko lurralde bakarra, non ez den etorkinen personen tasa edo kopurua jitsi, 2011 eta 2015 bitarte hortan, Euskal Autonomia Erkidegoan etorkin personen kopurua 6% jaitsi baldin bada, Gipuzkoan 4,5% igo da. Bestalde, Gipuzkoan aurkitzen dira Euskal Autonomia Erkidegoan dauden erresidentziarik gabeko personen 60%, erdia baino gehiago. Gainera, 2015an, onuradunen erdiak baino gehiago, ez zuten ez erresidentziarako baimenik, ez da lanik ere. Nik ez esaten datu hauek onak edo txarrak direnik, baizik eta errealitate baten konstatazio egiten ari naiz eta argi agerikoa da badagoela desoreka bat, ezta? Izan ere, immigrazio fenomenoak zuzenean diru-sarrera bermatzeko laguntzarekin lotuta egon litezkeela agertzen da baita ere 2013 urtean, aurreko foru aldundian, Gipuzkoako udalerriarekin egindako lehen balorazio horretan ateratako lehenengo ondorioetan agertzen da eta literalki irakurtzen dut. Se está dando un incremento de media de empadronamiento y residencias en algunas localidades y está perturbando seriamente a los servicios sociales de algunos ayuntamientos en los que se está concentrando la población asiática, Pakistán y Nepal. En estos casos debe hacerse alguna intervención específica. Beraz, orduan ere dagoeneko bazan gertatzen ari zenarekin ardura bat. Eta ze gertatzen da, hainbat udalerrietan diru-sarrera bermatzeko laguntzak tokiko baliabideen ahalmenak gainditu egin dituela. Azkenean, diru-sarrera bermatzeko laguntza ekonomiko soil bada, eta gizarteratzeko osatu behar da beste baliabide batzuekin, nahi baldin badugu bizitza duin bat ahalbideretzea. Aipatu dituzuzuk hainbat, hezkuntza eta hizkuntzari dagozkionak, osasun arloari dagozkionak, gizarte arloari dagozkionak, eta udalerri batzutan erabat gaindituta aurkitu dira arlo horretan. EH Bilduko mozioan aipatzen dira 1000 famili eta famili horietako 7 aurrei dagokionez adierazi nahi dut inor ez dela babesgabeko egoeran utziko eta dagoeneko ezohiko neurriak hartzeko konpromisoa ere hartu duela Gipuzkoako Foru Aldundiak, Gipuzkoan erroldatuta dauden famili horiei beharrezkoek dituzten babes neurri guztiak bermatzeko. Gipuzkoan gizarte bazterketa egoeran dauden edo egoera horretan egoteko arriskuan dauden pertsonak artatzeko elkarrekin plana proposatzen du Foru Aldundiak. Plangintza hori, 3. sektorearekin eta udalekin batera garatuko dela esan da, bazterketa egoerari modu integralean eta osotasunean aurre egiteko. Diru-sarrera bermatzeko laguntzak sortzen duen kezkarik nagusiena ez da ekonomikoa inolaz ere, baizik da ez duela onuradunen gizarteratzeko helburu hori lortzen. Eta diru-sarrera bermatzeko errenta, hau da RGI-ra heltzeko erdibideko neurria izan da. Gainera, eskumena ez da ez udalarena, ez Foru Aldundiarena ere, aldiz, Euskal Errenta Berme sistema orokorrean aurrikusi beharko litzateke eta kasuan homogeneoki erkidego guztian aplikatu. Aipatutako egoera guztia kontutan izanik, egoki ikusten dugu Foru Aldundiak elkarrekin plangintza abian jartzea, bazterketa egoeran dauden personak edo arriskuan dauden personak gurean gizarteratzeko, baina bizitza proiektu bat gauzatu ahal izateko, baliabideak izateko neurriak behar direnak jarri beharko dira, eta eskubide eta bete behar osoko herritarrak izan daitezen, eta duintasuna bermatzen duen oinarrizko beharrak asetzetik haratago. Planteatzen diren neurri hauek ez dira inolaz ere murriztatzaileak, baizik eta urte hauetan diru-sarrera bermatzeko laguntzara bideratutako finantziazio osoa, 11 milioiak gizarteratzeko helburua lortzeko modu eraginkorrago batean erabiltzea. Ardura bat, esan duzu elkarrekin egin edala 3. sektorearekin eta udalekin. Agian kentzeko ere metodo berdina erabiliz ezaketen, zatikan, igual 3. sektorea ez zegoen ados, hori bat. Eta bigarrena, ez detukatzen ez dianik egongo arazoak immigrantekin, eta bar, horrek ez du esan nahi
diru laguntzak kendu behar dianik. Horrek eskatzen duena da, immigrazio politika egoki bat garatzea. Besterik gabe. Bozketara jarriko genuke, beti bezala, lehenbizi, mozio alternatiboa, hau da, EAJak aurkeztutakoa, bigarrena, eta mozio honen alde daudenek altxa dezatela eskua, aurkan, beraz, onartutzat emango genuke mozioa eta bigarrena ez litzateke tratatuko. Eta hurrengo gaiarekin jarraituz, 9. galdera eta eskaerak. Bai, duela hilabete pare bat edo hiru immatrikulazioen inguruen galdetu genuen, eta gaia nola zegoen jakin nahiko genuke, pixkat jendeari, hemen bertan ez dago asko, baina telebistan baldin eta inor bada, immatrikulazioen gaia da, duela hilabete batzuk berria Egunkarien bidez jakin egiteko aukera izan genuen, eta gero bai atarian zen Gipuzkoako Hitzania erreportai bat argitaratu zuten ere, Elizak bere ganatu dituen zenbait herriarenak diran zenbait orube, tartea Santa Marikoa, Urkizukoa, Aldabakoa, eta horren inguruan badira pleno batzuk lantalde tekniko bat, gaia jorratzeko, eta Tolosan horrek zer eraginazun aztertzeko martxan jartzea eskatu genula, eta horren inguruan ezer ezakegunez, galdetzen dizuegu. Idazkaritzan eskatu genuen txostena egitea eta aste hontan jaso dugu. Beraz, gure asmoa da urrungo hirigintza batzordera eramatea gaia eta gero beharrezkoa balitz osatuko genuke lantalde hori. Mila esker denoi eta datorren plenero arte. Tarte hau Tolosako udalak babestu du.